Gure herria, gure hizkuntza eta gure jendea ez da postaletan kabitzen. Azken hilabete hauetan gainera, ikusten ere ikasi dugu. Ingurukoari beste modu batera begiratzen, ondoan daukagunaz ohartzen, bertakoa zaintzen, asmatu dugun noizbait loratu ondoren, sustraietara itzultzen. Mailan esertzea eta bertako produktuak dastatzea, gure hizkuntza entzutea edo gure bazterrei hitz egiten uztea bihurtu daiteke bidaiarik ederrena. Bizirik gaudela sentitzeko pasaportea. Izan ere, hemen euskaraz bizi gara. Euskararen herria da gurea eta elkarren ondora bilduta sentitzen dugu babesa, hurbiltasuna, hizkuntzaren arnasa, bertatik bertara. Ongi etorri eta on egin.